Gugan ginen Durangora, bazan, ni neu, beste neusixak ez dakit, ez da, baina ni neu gutxi gora bera bizi nintzen Kurutzian. Han etxen taller onduen, osamen etxen inguruen, Durangoko barri orduan ez dakit larrei, ez dakate bibentzia asko. Dakar, detaile batzuk, nire anaia 14 urte zeukazen, nausinak eta etxen motor bat azibiltzen zara Kurutzian, atzera aurrera mutiko kuadria urtze bat atzetik eta... Baina ez dakat horan goguene gauza asko orduan temporan Durangon. Zu Durangora llegatu zinen nien, ja Durangon ongo ziren milizianoak eta gudariak atzera. Hemen asko zeuden. Elorrion. Hemen ez dago maiora, hemen zeuden. Intxortan zeuden inbaden poran eusian hor. Durango me ikuste zen, baina Durango zeuden asko kanpoko jentia. Zango dut jentia arrasatekua, da hemen beba zeuden, baina Durango geixar, Durango kanpoko jentia geixar. Da horra etxik izan jenta asko, Durango.